Kaixo. Zemoduz, Sabinaz. Ezagutzen zaitu? Ez, baina ni badakin nor zaren. Gernikan bizi zara zure amarekin. Baina gaur, ostiralero bezala, bakarri zaude etxean. Nor zara, nire ama ezagutzen duzu ala? Ez. Ni banoa. Ondartzara, nik zu bezala Euskadiko kostaldea maite dut. Dena dela, Bakiokoa baino Zumaiako ondartza bea dela esango nuke. Nola dakizu zein den gogoko dudan ondartza? Egunero jarraitzen dauzu ala? Ez da beharrezkoa. Gizarte zareetan etengabe zure bizitzako pasarte bakoitza kontatzen duzu. Argazkiak, bideak eta datu pertsonalak erantziz. Ez ezagunekin partekatu nahi ez duzuna, ez zabaldu mundu osoari.